Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Ketura operazioa ezagutuko dugu. Elgartok eta Martin Zukutak elkarrekin egindako diskoa. Rap giroetan datorren lana da honakoa, Lubakietako errima eta errimoak. Gaur, gurean, Ketura operazioa. Mateo Zikuta, Elgarto, lege marziala. Wow. Ez dago bakerik eta zibizpakem, etxaiaren estanda ikusi nuen iriz baten, inori esan ezin zionan niri esaten, lokazturiko ideiak lubakian etzaten, historia misio bezala eroriak, ambizio utxalak, airean balak, nire poltsikoan bi. Gorpuzarren usaina, lurzoruan metraia, oitu zaitezke baina, egon bat dago kita, niri badago kit, katea purtzea. Mateo Zikutak eta Elgartok bat egin dute Ketura operazioa martxan jartzeko. Gazteak izan arren, ibilbide opara dute bizkar gainean. Ni Martin naiz, Mateo Zikuta rapero izenez, eta 2016 inguruan hasi nintzen lagun artean horrela rapeatzen, eta 2017an atera nuen lehenengo maketa, Ziakus izenarekin. Ordutik atera nituen beste bi lan, apur bat ez oso amateur, YouTubetik hartutako baseekin, kontzertuak ematen hasi nintzen. Gero jarritu nuen bidea, Durum Solo Carne banda sortu berriarekin hasi ginen grabaketa batzuk egiten, urte batzuk geroago gira batzuk egin genituen, eta orain 2022tik aurrera hasi naiz ja Mateo Zikuta izenpean rapeatzen, kolaborazio batzuk egiten, eta azkenik Ketura operazioa da atera dugun diska, aurten. Orokorrean esango nuke ja beti danik, beti naiz musika munduan, ikasketak bertan nituen, piano ikasketak eta bar, eta gero talde ezberdinekin jotzen, eta gero rapean 2019-2020 inguruan, Martinen bizitzera joan nintzenean, hor Durum Solo Carne eta gero lehenengo produkzioak eta bar, eta gaur egunera arte hori, lan nagusi esala, Ketura operazioa. Ketura operazioa musikalki rap giroetan dator. Disko koloretsu eta anitza da, non raparen barnean territorio ezberdinak entzun aldiren. Bai, zuko esan bezala, rapean azpi genero asko berezi egitezke, eta gu jorratu nahi izan duguna da 2000 urte aurretik itzulera hori egon dena sample ilun eta moteletara, rapeoak ere ez izatea hain evidenteak eta egotea horlako kriptikotasun maila jakin bat, atmosfera ilunak bilatu ditugu sampleetan ere bai. Hor badaude referente batzuk eta orain zabaltzen ari den drumless joera hori, perkusioak sartu ditugun arren badago horren toke orokor moduko bat. Izan ere, mundu mailan gehien entzuten diren estiloen barnean kokatzen da rapa. Euskal Herrian erreferenteak badiren arren, ez da inoiz eztanda handi bat izan. Hemen Euskal Herrian zehazki, asko hitz egin izan da horretaz. Nik uste dagoela faktore bereziki soziopolitiko moduko bat. Hemen masiboak izan diren musikak, zorionez izan dira lotuta egon direnak indar handia eduki duen mugimendu politiko bati, jakin duena musika zentzuenean erabiltzen gazte belaunaldietan eragiteko, eta hor nolabait puntu batetik aurrera estandarizatu ziren genero konkretu batzuk, eta rapa ez da egiten zerratik, kanpoan bezala gelditu zen. Eta gero soziologikoki ere bai, nola egon den lotuta rapa, bereziki, eta gian frantziako kasuak zer ikusia du ere bertako, migrazio zikloekin eta bar, baina beti egon da lotuta, gazte marginatuekin, auzune handietan, New Yorkeko etorkinak eta bar ziren sortu zutenak. Perfil hori, ez den ezain lotuta egon euskarara, adibidez, izan da apur bat murritzagoa kuantitatiboki eta kualitatiboki rapean egin den hemen. Incluso Frantzian migranten komunidade izaera hiri batzuetako auzuneetan horrek ere sortu du eszena baterako baldintza soziala. Eta hemen igual bai eman dela, eta de hecho ziurren geroz eta gehiago emango dela hirietako aldirietan, asuntoa kulturalki akaso apur bat urrunago dagoela euskal kultura hitz zaio nortik, ez? 15-16 urterekin rapa entzuten hasi nintzenean, berezki gaztelania entzuten hasi nintzen, baina ikusi nuenean odei euskal hip-hop berria zudaderako batekin gazteizko gaztetxean euskaraz improvisatzen hor dena aldatu zitzaidan. Horra hasi nintzen atzera bide hori egiten, bizi horekin edo 121 Kriu, Norte Apatxe eta beste referentzi batzuk hor zeudenak. Egia da uste dut Euskal Herrian ez dela oraindik lortu nahikoa egonkortze bat egotea belaunaldi batean, ondorengoek eukitzeko iturri argi bat zeinetatik edan. Uste dut, etorri garen belaunaldi gehienok,
separatuta gatozela gure artean, eta horrek ere badu alde positiboa, etengabe berritzen doan zerbait bezala ikusten dualako nik gutxienez orain datozen txabalilloek zer egiten duten, euskeraz ere bai. Mierda hoiek ez dira Carlos, baino daude sobera, ta hemendik ez dira onik aterako, zitalkeriak ez duenez berez egingo bera, hau da gerra dantza, bakerako, ez da gauza berako, peta zimurra dut tatzekoak antzera, poltsikoa eskaz da jenda goraino, Esasi talaino, hemendik atera, ketura zientzia da, kausa dagako, nahi dut trebatu, honetan ta bestean. Oiua kanpora makurtzen ez den gaztea, poeta zikin hori geratzen da beti etxean, nireak dardarkarru bikoni baiaren ertzean, auto bat, bikideta... Ketura operazioa 10 kantuz eta intro batez osatua dator. Su txikian gauzatua izan da. Kantu bakoitzari behar duen denbora eskeniz. 7 urte dira, lan bat ateratzen ez nuenetik eta argi nuen gauza batzuk aldatu eta garatu behar zirela, eta artean base propioekin jutea edo etxean egindakotik gehiago tiratzea, nahi nuen ere zerbait kontzeptualago izatea eta ordutik 2019an hasi nintzen gauza batzuk idazten, ordukoak dira letra batzuk, baina ere diska grabatu baino hilabete gutxi batzuk lehenagokoak, orduan izan da ideia jakin batzuk itiraka nahiko iraunduen prozesu bat. Operazioa izena jarri diogu, ideia nahiko oinarrizko batan oinarrituta dela. Gerra kulturala baldin badago, eta horretan parte hartu nahi badugu, ulertzen dugu edo esan gabe doa, diska guztiak direla nolabait operazioak, metaforikoki gerra horren baitan. Eta orduan norberak ikusi beharko dugu gerra horretan ze bandotan dagoen, ez? Operazio guztiek izen guapo bat eduki behar dutela, eta halako batean deskubritu nuen, Keturan, hemen Araba iparraldean ia Bizkaian dauden Guda Zibileko bunker batean, aurkitu zirela, hori defendatu eta bertan hil ziren gazte miliziano batzuen izenak zementoan idatzita. Oraindik hori edekitzen ari zirela, eduki zuten denbora haien izenak ipintzeko, lema batzuk, Viva el Ejército Rojo, igitaia eta mailua utzi zituzten bertan, eta iruditu zitzen oso ez da gindola esan, potentea eta inspiradorea, gerra momentu batean eta zure idealak berresteko erabiltzea artea edo kasu horretan representazio mota hori. Hasieratik genuen bastante harri izan behar zuela lan luze bat, eta forzatu gure burua horretara heltzeko. Sorkuntza aldetik ez da izan zer sistematikoa, orduan bai hartzen genuela, hemendik handik ez da izan eta gero ja zentzua eman, apur bat aurrerago. Eta intro jarri diogu, nola jartzen duelako bai testuinguru kontzeptuala letran, baina soinu aldetik ere bai intentzio batzuk markatzen dituelako, eta hori da sample bat eta ja, ez dago ez zer, baina kolore konkretua dauka, eta gero badago beste interludio bat ere bai, nola egiteko gerraren simbologia guzti horretan, komisario bateko eta zen speech bat. Elgartok sortu ditu diskonetako base guztiak, eta horretarako iturri ezberdinetatik edan du. Tartean, 70 hamarkadako euskal rock progresiboan sakonduz. Guztia egin du guk, guztia, eta bai egin duguna da hori, sampleatzea, bereziki harakatu du euskal musika, 70 hamarretako rock progresioa, eta horrelako doinu batzuk, eta horrek nola egiten dio horrelako batasun kontzeptual bat, soinu aldetik timbrikoki, eta gero zer gehiago grabatu izan du, baina oso gauza gutxi, eman diogu garrantzia handia, gustatzen zitzaizkigun sample batzuk topatzeari. Bai, eta nik uste dut hor eman duela nahiko berezik gelditu da soinu aldetik, ez bakarrik hemen Euskal Herrian entzun daiteken horretan, baizik eta orokorrean. Ez dugu nahi egin horrelako nazionalismo batetik Euskal Herrian egindako musikan zentratzea, baina nolabait muga hori ipini izanak eman dio zapore berezi bat, eta nik uste dut erraz atzematen dela berezitasun puntu hori. Ez du egiten folklorizazio hutsagatik inondik inora, de hecho, en todo caso izango zen, resignifikatzea bere iraganean zentzu bat eukiz ezaken musika mota bat, eta gaur egunera ekartzea, baina sin fliparse ere, ez? Eta gainera, beste detaile bat ematearren, Euskal Herrian sampleatu izan direnean gari bateko musikak agian beti gelditzen darlako simplifikazio batean hartzen duzu triki bat, sartzen duzu bomboa, eta ja da, ez dakit. Fermin Muguruzaren parodia horretan esaten zuten bezala, ez? Triki, fandango, txalaparta. Gu uste dut lortu dugula, ez izatea evidentegian nondi datorren soinu hau, eta benetan lortzea zapore berezi bat. Berezik egin dugun eta denbora gehien inbertitu dugun izan da digina egiten, musika entzuten eta entzuten eta entzuten eta entzuten. Eta hori, egin dugu ordenagailuaren bitartez, gaur egun, genituen diska batzuk etxean eta hortik ere bai zozeratera da, baina orokorrean hori, musika entzun, tentzun eta entzun. Eta gero, ordenagailuan bertan sampleatu, gero maginaren materiabili dugu, baina nik ia gehiena ordenagailuan egin dut.
gehitu dizkiogun gauza batzuk bai izan direla jotakoak, baina bueno, ez duela garrantzia handirik. Ametralladora cabían, Calle, Mateo Cicuta, Garto, Geturo Operativo, Lege Marciala. Eio badator bakea bere tankeran, tanke eran Isiltasun tonela da pare bat orman nire felak Zementuzko irla hontan izenak forever Zurea eta nirea eta gurea hemen kide leial bila lerratzen leial dia Horizontalan fam, hori foan balak dira Ordin poliko oldarrak jarri ongi frontala Paretan irakana etorkizuna mirian Oh no Gerra da disko honetako abiapuntua. Disko kontzeptuala dela esan daiteke. Kantuen artean badelako lotura zuzen bat. Eta bide horretan ideia orokor bat ere. Diskan irudi nagusi bezala agertzen da gerra. Uste dut ezinbestean hitz egin behar dugula gerrari buruz gaur egun. Hau lehenengo ideiak atera nituenean, oraindik ematen zuen pake sozial moduko bat bizi zitekeela internazionalki, ikusten ari gara hori erortzen ari dela. Orduan gerra gertzen da hiru maila ezberdinetan, literalki gerra, deitzen zaion hori, gero eta lasgarriagoa izango dena, itxura guztien arabera eta zeinaren aurka prestatu beharko ginateken, gero gerra kulturala, ondorioz gerra lehenengo metafora hori bezala, eta gero agerian uzten tartean dagoen gerra handiena dela klase borroka. Orduan hiru maila ezberdin horiek. Eta bai, guk bai kokatzen dugula musika, gerra horretan parte hartzeko modu bezala. Guk bai uste dugu tarea handi bat daukagula gure begien parean dela, aurre egitea ideia reakzionarioei eta ideia fasistei normalizatzea mundua ikusteko beste modu batzuk seriek ikusia dutena berdintasunarekin demagon, eta horretan ekarpena egin dezake musikak. Eta rapak zehazki baditu potentzia batzuk, beste genero batzuk haienak dituzten bezala, rapean badago aukera, horrelako diskursoaren garapen konplejo baterako, lema batzuen bitartez atorniatzeko buruare bai, orduan horretarako baliatu nahi izan dugu bai. Zenbait kantuetan esaterako musika eszenari begiratzen diote. Barra bidezko dardo zuzenak botaz, gustoko ez dutenaren kontra. Rapean ego tripping edo beef deitzen zaion joera guzti horiek uztartu daitezkeela kritika politikoarekin. Badagon joera hori rapean bertan, bestea seinalatzeko eta nik bai erabili nahi izan dut idazterakoan seinalatzeko musika estenan ikusten ditudan hainbat kontu denon begien biztan daudela. Daudela lotuta estenaren despolitizazio sakon batekin, musikaren negozioak eragiten duen horrelako errepika kortasun eterno batekin eta banalizazio batekin, eta hor gauza asko dago esateko, inork ez du esaten gertatzen dena erdiari buruz, eta diska honek bai nahi izan du posizio hartze bat, gauza guzti horrekiko. Bai, generoak baimentzen duela, Martin esan duen bezala, diskurtsaren konplejotasun bat, eta horren bitartez ere bai, apelazio zuzenagoak ondo biltzeiela estiloaren barruan. Popa besti batean asko zailagoa da ez da ginoaren gainean ez da zer esatea, ez? Esatea gaztea saria ChatGPT adibidez, bai, eta aparte kontzeptualki sortu aldituzun gauzak, nire ustez Martinek sortu dituenak gerra simbologia horren baitan, agente izendatzen, industria kulturalaren eragile ezberdin batzuk eta seinalatzen mobila konkretu batzuk, are eta borobilagoa da. Beste kantu batean euskeraz egindako kantuen inguruan ari dira. Denak ez duela balio diote, benetako kritika bat aldarrikatuz. Da, segun eta norberak nondik ikusten duen. Merkatuaren izenean denak balio du eta, de hecho, badago merkatu sektore bat, erabaki duena edo konturatu dena, euskaraz badagoela hor nitxo bat, eta nahi duena ustiatu edo ez dakin nola esan, nahi duena esplotatu hori a muerte. Eta orduan dedikatu dena, saiatzera imitatzen orokorrean kalitate nahiko eskazarekin, hortik modan dauden joerak. Gero, beste ikuspegi batetik, nik uste dut musikari balio ematearen ikuspegitik, eta bereziki, musika politikarekin lotuta ulertzetik denak ez du balio. Eta jarraitu behar dugu seinalatzen etxekoa, kanpokoa seinalatzen dugu zain beste edo gehiago. Eta orokorrean, agian ez dugu egiten edo ematen dugu giroak ez duela permititzen. Egia da ez dagoela, ohitura handirik horitzat azkenengo urteetan, euskaraz dien lanak kritikatzeko benetan, ez era banal batean, maizik eta simaz hartzeko beste modia bezala eta kritikatzeko. Eta hori sustatzea ere importantea da, izan barko zen. Bai, gure ikuspegitik kritika hori izan behar da, zer ekarpen egiten dio musikari orokorrean eta zer ekarpen egiten dio norberak identifikatu beharko luken egoera soziopolitikoari. Eta orokorrean, ez dut fatalista izan nahi, baina kaleratzen diren proiektu askaroren ekarpena ez dakit zein den kuantitatibo ekonomikotik haratago. Nik lagun artean bai rapeatzen dut gazteleraz freestyleatzen edo
beste testu inguru batzuetan ez dut arazorik horrekin. Baina uste dut, dagoela hainbeste egiteko euskarazko errapean ezin dugula aukera galdu. Nik ere tarteka sartu dut esaldiren gaztelaniaz, baina supermodan dago biak nahaztea. Niretzako horrek ekarpena egin baino gehiago, galtzen ari zara aukera, garatzeko, euskarazko errimak beste maila batera eramateko, euskara rapeatzeko modua beste maila batera eramateko aukera. Batzutan denotatzen duela ezintasun tekniko bat, bai, hori horrela da. Amaitzu dut esaldia gaztelanez ezin duzulako euskaraz amaitu, ez duzulako topatzen errima hori. Eta orokorrean gazteleraz jendea juten da beti klitxe berdinak esatera. Eta euskaraz ez dut esango dena dagoela egiteko, baina gauza pila bat dago egiteko oraindik. Hemen erreferente ziren gangster eleganteak, bai gazte militanteak, motxilak eta guanteak, zazian ikasitakoak ideekin debatean, balazuloz josita maitu zen ezaztu esatea, estan hor zen borrero, ergo nor dugun orain, momentuz da gotero, baina izango dertzain, jatorra da gauero, baina ez nuke aztu nahi, estan da egin eskero gongo direla gure zain, mandoak aukeratu du bandoa. Grabaketa etxean egin dute, Gasteizen bertan, Elgartoren home studioan. Kantuetara 3 kolaborazio batu dituzte, diskoari gehigarri bat emanez. Grabaketa etxean izan da, erosotasunagatik, baina gero nahi genuen aipatu ere bai, Zarata selekzioneko jendea, Gasteizko rap talde bat, beraien lokalean musikolan egin dugulako nahazketa, eskutsa hobea zelako. Esan bezala, unaiketa biok egin dugu bai grabaketa bai nahazketa, ez gara komplikatu, gainera gustora geunden etxean grabatzen, mal genituen egin izen bat toma, nahiz eta behin erabaki genuenean, grabatzeko dago asuntoa, oso azkar izan zen guztia, eta errez. Bakarrik ahotsa da, ez da diska grabatzea da, ahotsa grabatzea. Gonbidatu genuen Kalie, dela gasteiztar rapero bat, gurekin hasieratik egon dena mundi honetan, oso laguna beti danik. Gero gonbidatu genuen Peio, ere bai, egiteko skit hori, interludio hori, bera berez ez da raperoa, humoregilea da. Besteak beste, eta idazlea, bai, eta genekien zozetxukun egin behar zuela. Eta gero amaitzeko, gonbidatu genuen Rams, Ibarrako talde bateko kidea, eta bertako ere bai Rumi eta Arroz eta lagunak ere bai, eta horregatik gonbidatu genituen. Keturako bunkerrak izan dira diskoaren diseinuaren abiapuntua, eta artelan guztia horretan oinarritua dago. Portada eta kontraportadarako berriro ere Kalie, zuga ukidu lagun, nik bere gain utzi nahi nuen, uste dudalako buelta asko ematen dizkiola gauzei eta gai dela esanaiak sortzeko eta esanaiak haien artean lotzeko, berriro ere jo dugu Keturako bunker horietara. Badago 2017an bunker horiei egin zitzaien eskabazio eta analiziko dokumentu bat, eta zuga baliatu da bertako irudiak atera, abstraitu, simplifikatu, haien artean nahaztu, ekarpena egiten iruditegi guzti horri. Orain modan dago adibidez tituloak ez ipintza, ez? Plataformetan ja azpian egongo denez, horrekorean argazki sugerente dira portadak. Hori izan zitekeen zerbait egitekoa, baina honetan, garik esan duen bezala, sampleek eta horrela garamatzaten ez 70, 80 hamarkadako vinilo horietara, baina izan dugu apur bat garai horretako estandarrera gehiago gerturatu, iradokitzeko giro guzti hori. Ketura operazioa sarean dagoia da, eta laster kaleratuko da formato fisikoan. Diskoak lege martziala kolektiboaren babesean ikusi du argia. Lehen esan dugun bide horretatik guretzat importantea da musika hau eskuragarri egon dadin jendearentzako. Bai nahi du jendeak entzutea, jendeak karrera bat egitea, eta nahi duena, gustatzen zaionak entzun dezala. Orduan bai saiatu gara, plataformetan bermatzen dagoela, eta baita ere doainik izatea deskarga, jende guztiak eskura eukitzeko. Spotify nahi bidez ez dugu igo, orain abiatu den boikot prozesuari tokia egiteko eta aurrera pauso hori eman dutenekiko errespetuz. Gero bestalde daukagu asmoa fizikoki ere ateratzeko, baina hori, gaudenez gu lan guztia egiten, apur bat kostatzen ari zaigu, baina laizter ukiko duzu horren berri, CD-ak eta viniloak ateratzea delako asmoa. Lege martziala hemen bereziki Gasteizen, baina Euskal Herrian gure inguruan ibili izan diren rapero, produktore eta mundilloko jende ezberdina, laguna ginenak eta politikoki bat egiten genuenok, pentsatu genuen ideia ona izan zitekela horrelako referentzia komun bat sortzea. Funtzio ezberdinak beteko dituen nola baiteko kolektibo moduko bat, kolektibo musiko politiko moduko bat.
raparen munduan izaera jakin hori saiatuko dena zabaltzen. Hori da lege martziala momentuz. Bideoklipenarekin lehen esan dagoa. Ni gutxienez prozesuan bai eukin nuen gogoa esateko du. Zertarako liatuko gara bideok egiten, guk egin duguna da musika eta aterako dugu eta listo entzun nahi duenak entzutea. Baina ikusita bastante lan egin dugula, oso posible ditu gara maitzarekin eta nahi genion eman beste kapa bat gehiago eta kapa horre laguntzen badu bizibilitatean, literalki, pues aurrera egingo genuela, gainera esan dagoa. Zoerekin euki dugu kriston sortea segulako lana egin duelako, ondo ulertu dugu elkar kontzeptualki eta guztia, eta ordan daukagu hori, nahi duenak, behar duenak diska bat entzuteko bideoa, pues hortzeko iko dut, ez duenak behar, ez du zertan ikusi. Militanten ideiak, arratsaldeko seiak, gero kontu zipintzeko esaten du peinak. Otsoa ez dago haien alde, baina bai oreina. Farolen argipean kaputxak da seina. Mugikor gabe hobe, bestela game over. Etxeraino jarraitu dute esan du ane horrek. Kabe, kanem, kale, arten, batzen, garen, baten atzetik daude oiek berak paper oiek guztiak. Birrindu harin, mantendu bide gorritik, zirrindu larik, ipit gudari. Zukaien gatikoa gingo dute zugatik, etura operazioa esan jugarit. Letra larriz, ezer ez da zinezko, goraino tapatu baina lube zain fresko. Ukazioa lege eta ez dirani ba eskor, debekatu zitzaien agindute berezko. Izan ere, egun zuzenekoetan murgildua da bikoa. Diskoan erakutsitakoa, jende aurrean defendatzen. Zuzenekoak gogo handia genuen, hasteko ematen uda baino lehen. Nik uste dut rapak luzitzen duela apurda gehiago toki itxi eta horrelakoetan eta gogoa dugu udar arte gaztetxe nahikotxotan kontzertuak ematen joateko. Proposamena nahiko zumea da, ez dugu gauza handirik egin nahi, oso movida raperoa egin nahi dugulako diska bera izan dadin protagonista, nola egite esateko. Orduan da jutea horra, aldugun kolaborazio guztiekin eta rapeatzera. Nik behintzat buruan daukadana, da orain hemendik eta udar arte ditugu golo batzuk lotuta, nahikotxo, eta horrekin nik uste dut diskoak egingo dela bere bidea, behintzat guk nahiko genuken espazioetan eta jendeak egingo dela aukera hartzuteko zuzenean. Eta gero, ondo gongo zen nire ustez, etorkizun batean, hori taularatzea bestera batera, esain raperoa eta igual evento apur bat handiago batzuetan ere funtzionatu lezaken modu batean. Baina hori guztia hitz egiteke dago eta ikusteke eta bergoa dugun. Bai, lehen esan dagoa. Guk personalki egin nahi dugu ekarpena Mugimendu Sozialistaren baitan sortu den proiektu politiko horri, baina orokorrean musikan dagoen egiteko politiko handi horiei. Ez dugula esaten diska honekin ez da gure jardunarekin lortuko direnik, baina ekarpen hori egiten saiatzea guretzako minimoa da. Eta esan dagoa, hori ez da ulertzen denbora guztian esplizito izatearekin, baizik eta nun jotzen duzun, zergatik jotzen duzun, ze baldintza eskatzen dizkiozun gaztetxe bati bertan jotzeko. Ze eredu elikatzen duzun, ze jende promozionatzen saiatzen zaren hori guztia. Ze kontzesio egin nahi diozu industria kulturaleko agente ezberdinei. Bai, eta nik nahiko daukat begia jarrita lege martzialaren bitartez elkar elikatzeko kontu horretan. Nire ustez gauza gertatzen ari dira gutxi gorabehera, Gasteizen eta beste toki batzuetan rapari dagokionez, eta espero dut hemendik eta gutxira parte hartu ahal izatea beste lan batzuetan eta lege martzialaren pean ateratzea beste zenbait lan egia esan. Beste jende batek eta elkarlanean eta abar. Iltzak ipini eta belartzarrak moztu, iltzak ipini eta belartzarrak moztu.